Auritz taldearekin jarraituko dugu eta horretarako hementxe dauzkagu bi taldekide, kaixo bioi. Kaixo, eguerdian. Apa. Bueno, Auritz laino eder hori izeneko lana argitaratu duzue, diskoa bai, liburu batekin batera, ez da? Bai, izan da proiektu ambizioso bat eta disko liburu batekin etorri gara. Gainera, autismoaren espektro nahasmena jorratu dugu disko liburuan, eta kriston historia polita sortu dugu eta gu oso harro gauz. Hori da, autismoarekin pixka bat sentsibilizazio lan hori egiteko helburuz edo sortu duzue lana, ez da? Bai, ama baten mesua zabaltzea, helaraztea, ez da? Azkenean gu musika talde bat gara, baina saiatu gara motivazio bat lortzen honekin, eta egon gara 3 urte landalan kostatu zaigu pilo helburua lortzea, ez da? Baina oso gustora geratu gara, azkenean. Guztira, 14 kantu jaso dituzue diskoan oker espaldimanago behintzat. Nolako kantua jaso dituzue izan ere, uste dut baladek badutela lekua, kantu azkarragoek, gogorragoek ere bai. Pixka bat zer da jaso duzuena? Heavy metala, osea... Hori. Nik usan dut behintzat, Nina Torre edo heavy metal gogorretik, metal edo rock and rolletik. Nik usan dut apurtzu dut bai heavy metala klasikoein, eta badauz baladatzuek, eta badau gauza gogorra eta hori. Nik jazango nuke dakiguna egin dugula. Indartxo eta bezarete. Bakotza beran ikutuaz. Dagoeneko 3 bideoklip ere argitaratu dituzue, horiei ere garrantzia eman diozue, istorioak kontatu dituzue, lehenengoan esaterako Maren eta bere 7 urteko alabak, autismoa duenak, pixka bat, istorio hori liburuan kontatzen den hori ere ikusentzunezkora ekarri duzu, ez da? Bai, arkestu egun duen lehendabiziko singela, dela 2 urte eta piko, pizka bat ateratzeko, ez da? Taldi orkesteko. Eta hasi ginen bukaratik, amaiera da single hori, bideoklipan kontatzen dena. Gero, igaz atera gendun bigarrena, zentrala eta opera rock izango baliz bezala, deitu dugu, eta pasain azten atera gendun beste bideoklipa, baina ja ez dauka zer ikusi handirik historiarekin, ez da, baizik eta gu jotzen da, eta, pizkat bai musikia helburu. Zin da gizut izeneko kanturekin egin duzu azkeneko bideoklip hori, segidan ikusiko duguna, ez da? Berbion grabata. Hori da, oso ondo. 1000 esker bikote, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, horretxekin utziko ditugu ikusentzuleak, Auritz laino eder hori diskoko zin da gizut abesti horrekin. Eskerrik asko. Zeue.